Nork ez du noiz bait esan. Ni mugikorrik inoiz ez, internetik ez. Betaurreko virtualak inoiz ez ditut jantziko. Bidaia luzea egin dugu elkarrekin. Haze gogoa inoiz erabiliko ez dugun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Durangoko azokaren osotasuna indartu eta berretsi izana nabarmendu du Gerediaga elkarteak igande honetan Landakoko ateak ixtear zirenean egindako balorazioan antolakuntza pozik dago emaitza orokorrarekin. Baita asebeteta ere postua jarri duten partaideen balantza positiboa izan delako salmentak onak izan dira. Gainera, kulturzalek jakin mina erakutsi dute zenbait kasutan produktu zehatz baten bila joan dira, baina askok eskaintzaren artean arakatzeko ere aprobetxatu baitute. Horrela, batez ere nobedadeak erosi arren argitaletxen fondoetako aleak ere eraman dituzte etxera. Gerediagarentzat esanguratsua da, bestalde interesa sortu duten gaien aniztasuna. Azaldu dutenez, adibidez, gizarte gaiak eta emozioen lanketa jorratzen dituzten liburuen bila etorri dira azokara. Jende asko eta asko musikaren arloan talde ezagunek jende piloa erakarri dute eta hasi berriek euren lana ezagutzera emateko plaza bezala erabili dute azoka. Musikazaleak han eta hemendik ibili dira Durangoko azokan zehar eraldatzen dabilen sektorea izanik musikarena eta zenbait kasutan biniloek, CD-ek baino arrakasta handiagoa ere izan dute. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da asteburuan jasotakoei erreparatzeko unean gaurkoan Durangoko 58. azoka izpide izan ere Landako guneak eman duen azarago beste hainbat ekitaldi ere izan dira. Egunotan Durango tartean euskal kulturgintzako zenbait pertsona ezagun batu egin dira urtarriaren 13an konponbiderako giltzalelopean Bilbon egingo den manifestaziora deitzeko ikusi. Urratsak ematen jarraitzeko unea da, konponbidearekin eta benetako bake baten aldeko konpromisoa erakutsiz. Salbuespena lege den bitartean oraindik giltza ugari astindu behar ditugulako. Bidegurutze berri baten aurrean gaudelarik hasitako pausuei jarraiki atariraino bide egiteko unea da. Jarrai dezagun ateak zabaltzen, salbuespenari ere zirrikitu oro zarratzeko. Etorkizunaren atea zabaldu eta iragana zarratzeko giltzarria gara. Datozen egunetan ere milaka giltza jarraituko dugu. Ta astinduko ditugu giltzak kalean, ikastetxeetan, fabriketan, erakundeetan. Eta giltzen olatu bihurtuko dugu Bilbo urtarriaren 13an. Norabide horretan, Durangoko azokan bat egin duten hainbat kulturgilerekin batera deialdia luzatu nahi dizuegu. Urtarriaren 13an, Bilboko kaleak konponbiderako, elkarbizitzarako eta etxerako giltzez betetzeko. Edonola ere, astelena izanik azokaren ondorenek hartzen dute gaurkoan garrantzia eta aipatutako ez gain balorazioa sakonago ezagutzeko kameraren beste aldean dugu Paul Elizondo kazetaria. Eguerdion, Paul, Durangon izan zara azken egunotan nola iraganda urten kulturre ekitaldi handia? Eguerdion, bai ala da, 58. edizioa arrakastatsua izan dela, esan dute Gerediaga elkarteak eta antolatzaileek leloaren parte izan den hitza ere azpimarratu du fantasiazko edizioa izan dela. Horretaz gain, egunetan ere Landako gune eta hainbat beste gune oso beteta egon dira ilaraz beterik eta musika eta liburuak horren hildo horren parean ibili dira ere. Horretaz gain, aurtengo edizioan gaztek ere zeresan handia izan dute eta datorren urteko edizioari begira 59. edizioaren datek ere ezagutzen dira. 58. Durangoko azoka arrakastatsua izan da.
Horrela adierazi dute antolatzaileek jendetsua, bizia, anitza eta parte hartzailea izan dela hitz bakarrean fantasiazkoa. 5 egunetan landako eta inguruetako guneak jendez beteta egon dira, eta nobedadeak ezagutzeko zein ekitaletan parte hartzeko gogo nabarmena izan da. Antolakuntza pozik dago emaitza orokorrarekin, baita postua jartzera etorri diren partaideen balantzea positiboa izan delako, salmentak onak izan baitira. Batez ere nobedadeak erosiarren askok eskaintzaren artean arakatzeko ere aprobetxatu dute. Musikaren arloan talde ezagunek jende piloa erakarri zuten eta hasi berriek euren lana ezagutzera emateko plaza bezala erabili dute azoka. Guneetan 265 ekitaldi burutu dira, gehienak betez, sarritan ilarak sortu baitira. Horrekin lotuta, esanguratsua da webguneko erabiltzaileen 10-tik 4ek egitaraua kontsultatu dutela, lehen 4 egunetan 60.000 bizita izanik atari digitalak. Beste behin ere, Durangoko azoka euskal kulturaren erakusleio izugarria izan da, sortzaien eta zaleen arteko zubia eraikiz. Horrela ba, 59. Durangoko azoka 2024ko abenduaren 5-tik 8 ospatuko da. Gauza korrela eta gai zaldatuta Bilbon zarela aprobetxatuta, ELA, Esteilas, Komisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek deituta, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola erlijiosoek greba egingo dute datozen 5 egunetan, hala gaur abiatu dute lan uztea, eta langileek guztiak parte hartzera dituzte lan hitzarmen berriaren alde. Zer gehiago dakigu, Paul? Bai, hala da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gizarte ekimeneko ikastetxetan itunpeko saretan guztira 9.000 irakasle daude deituta lanustera, eta grebak 200 ikastetxetako 130.000 ikasleri eragingo die, eta Euskal sindikalak plantora batzeko deia egin die hauei. Gizarte ekimeneko langileek greba ziklo berria abiatu dute. ELA, Esteilas, Komisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek 5 greba egun deitu dituzte astelehenetik ostiralera lan itun berria eskatzeko. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gizarte ekimeneko ikastetxeetan itunpeko sarean grebara daude deituta. Guztira, 9.000 irakasle daude lanustera deituta eta grebak 200 ikastetxetako 130.000 irakasleri eragingo die, eta Euskal Gehiengo sindikalak plantora batzeko deia egin die beharginei. Sindikatuen aldarrikapen nagusien oinarria dira lan zamak arintzeko neurriak, sektore feminizatu eta prekarizatuenentzako bekuntzak, KPIa bermatuko duen soldata igoerak, lanpostuak mantentzeko neurriak eta lanbide heziketako edukiak. Euskara planak, berdintasun planak eta lan osasuna eta bereziki arrisku psikosozialak abordatzeko planak ere jomugan dituzte sindikatuek. Patronalekin negoziazioak ez duela ez atzera ez aurrera egiten ohartarazi dute sindikatuek. 2022ko maiatzean hasi ziren eskola erlijiostarako hitzarmen kolektibo berri bat negoziatzen, baina momentuz akordiorik ez da urratzik ere. Horregatik hezkuntza saileko arduradunekin bildu ziren, baina ez zuten aurrerapenik lortu. Hala, grebaldiarekin exigituko diete patronalei negoziazioa desblokea dezaten eta hezkuntza sailari erantzunkizuna bere gain hartu dezan. Izan ere, sailari gatazkan esku hartzeko eskatu diote. Euren esanetan, hezkuntza sailak baduelako erantzunkizuna, itunpeko ikastetxeetan dagoen finantziazio iturrien gardentasuna kontrolatzeko orduan, baita langileen lan baldintzak bermatzeko ere. 2021ko abendutik iraungita dago sektoreko hitzarmena. Aurreko hitzarmena 10 urtez berritu gabe egon zen, eta 29 greba egun egin behar izan zituzten langileek hitzarmen berria lortzeko. Urtarrilean bilduko dira berriro patronalekin, eta dagoeneko 4 greba egun egin dituzte. Asteon beste 5 deitu dituzte. Edo nola ere hitzarmena berritu ezean, urtarrilean protestak areagotuko dituztela iragarri dute. Hau baina ez da goiz honetan Bizkaiko hiriburuan jaso den protesta bakarra, kirol sektoreko beharginak ere haserre baitaude. Zehazki udalek kirolean geroz eta diru gutxiago inbertitzen dutela salatu dute Bizkaiko kiroldegietako langileek. Zer gehiago dakigu, Paul? Bizkaiko kiroldegietako langileak kalera atera dira gaur Azkuna zentraren aurrera protestak egitera, hain zuzen ere hitzarmen duin baten alde eta salaketak egitera. Horien artean lan kontratu duinak, lan orduak,
ordutegi aldaketak eta kualifikazioen ezagintziak salatu dituzte. Bai, gaurko lanuztuak batez bada patronalari atentzio puntu bat deitu nahi diegu, ze badara amagu 10 hilabete negoziatzen, eta azken bileran egin zuen nolabaiteko amago bat zerbait ekartzeko. Beraz, langileokia naskatuta daude, aspaldidanik esan dugula 35 orduak bai lortuko ditugula sektore honetan, eta IPC-ari ez digula akatuko. Beraz, gabiltz, ea posibla den ekartzen duten proposamen sendo bat edo negoziaketa azten den. Eta konexioarekin bukatzeko bestaldetik Bilbon zarela aprobetxatuta aldaketekin ekin dio asteari Uriak gaur ezarri dute TAO sistema berrian. Zer aldaketa dakar honek, Paul? Bai, hala da, gaur egun aparkatzeko 16 eremu daude eta 30 luzatuko dituzte ordenantza berriarekin. Egoiliarren bere izgarriak esleitzeko espazioetan kuadranteak banatuko dira. 30 kuadrante esan dudan bezala. Kuadranteko bizilagunek eremu horretan aparkatu ahal izango dute. Horretaz gain, TAO zerbitzua 2 eremu handitan banatuta egongo da, kolore urdinan eta berdean. Ondo da, Paul, bada informazio guztionekin hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko. Eta garraioarekin lotuta Bilbotik Gasteizan, goizeko 7 inguruan matxura elektriko batek tranbia zerbitzurik gabe utzi du hiri osoan. Honi gehituta Tubisako langileek lehendabiziko lanuztea burutu dute autobus zerbitzuan, goizeko 9 arte zerbitzu minimotan utzitan. Mikel López de Ziordia kontatuko dugu jarraian nolakoa izan den astelehen goiza Arabarri hiriburuan. Goizean katenariari eragin dion matxura elektriko baten ondorioz, Gasteiz tranbia zerbitzurik gabe geratu da. Landaberde geltokian gertatu diren matxurak zerbitzuz kanpo utzi ditu tranbiaren linea guztiak. Goizeko 8 hasi dira konponketa lanak eta Euskotrenen esanetan, zerbitzua Euskal Trenbide sareak konponketak amaitzerakoan jarriko da berriro martxan. Zerbitzuaren etenaldiak ezustean hartu ditu tranbiaren eguneroko erabiltzaileak, taxi zerbitzuak edo autoak erabiltzera edo oinez joatea behartuz. Izan ere, Tubisaren lehen lan etenaldiarekin bat egin du matxura honek, hiria ia garraio publikoa goizean erabiltzeko aukerarik gabe utziz. Iruñean aldiz, kalean bizien jende kopurua igo eginda eta naiz eta zabalgunean 50 lagun hartzen dituen aterpetxe berri bat ireki duten ez da nahikoa. Hirian dauden 2 aterpetxeak betetzen dira eta jende askok kale gorrian pasatu behar izaten du gaua. Leire Martinez. Iruñean geroz eta jende gehiago bizi da karrikan. Egoera hori larritu egiten da udazken eta neguko gau hotzetan. Azken egunotan, temperaturak oso hotzak izan dira, eta hiriburuko aterpetxeek gainezka egin dute berriz ere. Kostarapean dagoen Trinitarioen aterpetxea, txiki gelditurik, Zabalguneko Dama Apostolikoetan ohatzeak paratu dituzte, eta 50 lagunendako tokia ireki dute. Hala ere, hori ere txiki geratu da. Pasaden astean, Dama Apostolikoen aterpetxea ireki zuten lehendabiziko egunean, 15 lagun geratu zen karrikan sartu ezinik.
Eta 15 lagun horiek hezetasun eta temperatura hotzekin berriz ere gaua karrikan pasatu zuten. Iruñean, azken boladan, kale gorrian bizi diren horien profila aldatu egin da. Aunitzetan gazte dira. Eta aunitzetan ere bertze herrialde batzuetatik migratutakoak dira. Zubietan, erreka ondoan eta eraikin zaharretan hartzen dute aterpe. Baldintza oso latzetan. Eztabaida orain mahai gainean dago. Aterpetxetan dauden 114 plaza ez direlako nahikoa Iruñean kale gorrian bizi diren lagunentzat. Eta urruti joan gabe Nafarroako gobernuak bukatu ditu Urbasa Handia eta Aralar lotzeko etorbidea eraikitzeko lanak. Azpiegitura berriaren helburu nagusia da 10 autobidearen bi aldeetako animalien joan etorria erraztea. Ingurumen departamentuak 6 milioi euro baino gehiagoko inbertsioa egin du. Amilobi lurra taupaka izena eman dio biolurrek zestoan sortu nahi duen egitasmoari. Amilobi baserrian eta haren lurrak modu kolektiboan erostea du abiapuntu proiektuak eta helburuan horiek agroekologiatik lantzea, herritarrek elikagaiak eta nekazariek lurrak izan ditzaten 390.000 euro behar dituzte erosteko eta baserria konpontzeko eta herritarren eskura jarri dituzte ekarpenak egiteko hainbat modu udan erreo. Azken 30 urteetan 5.500 hektarea galdu dira Gipuzkoan, 8.000 futbol zelai adina. Nekazaritza datuetan erreparatuz gero, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako populazioaren 1% bakarrik aritzen da nekazaritzan. Eta datozen 10 urteetan erdia erreteratu egingo da. Urtez urte, nekazaldurrek eta baserritarrak abiadura onduten galtzen egia. Populazioaren 1% jarduten da nekazaritzan. Eta 10 urtetan, erdisa baino gehiago jubilaukoa. Testu inguru honetan sortu da Amilobi lurra taupaka proiektua, lurra ondasun kolektibo bilakatzeko helburuarekin. Gipuzkoan zestoako ira eta auzoan dagoen Amilobi baserrian eta bere lurretan ere nahi dute hazia. Biolur Gipuzkoako nekazaritza eta abeltzaintza ekologikoa sustatzen eta bultzatzen duen elkarteak baserri eta bere lurrak erosi nahi ditu herritarrek elikagaiak eta nekazariek lurrak izan ditzaten. Amilobiko lur emankorrak modu kolektiboan eskuratu eta babestuko ditugu. Lurra zaintzen duten nekazal eredu duinak lan aukera erreal bezala bultzatuko ditugu. Guretako osasuntsua eta ingurumenantzako onuragarria izango dan gertuko eta kalidadezko elikadura sustatuko dugu. Zergatik Amilobi baserria? Amilobi 5 hektarea baso eta 4 hektarea belarti naturala eta nekazaritzarako lur saia osatzen da. Eta lur horiek meandro batean egoteak berezi egiten ditu, eta ondare hau kalitatezko elikagaiak sortzeko eta babesteko aukeratza baliatzen dute. Proiektu aurrera eramateko 390.000 euro behar dituzte erosteko eta baserria konpontzeko, eta herritarren eskura jarri dituzte ekarpenak egiteko hainbat modu. Webgunean zehaztu dituzte ekarpena egiteko era guztiak. Amilobi babestea, eusten gaituen lurra babestea da. Elikadura buru jabetzarako bidean lurrarekin errespetuzkoak diren laborantza proiektuak jarri nahi dituzte martxan Amilobin, formazioa eta nekazarien arteko saretzea sustatuz, eta nekazari berri gehiagoren bidelagun izanez. Finean Amilobik Euskal Herrian nekazaritza herriko eta iraunkorra eraikitzen parte hartu nahi du. Amilobin taupaka hasi da lurra. Zuen laguntzari esker lortuko dugu. Amilobin lurra taupaka! Eta honekin, kirol arlora salto, azken egunotan jaso direnei heltzeko presta kamararen beste aldean Ane Urkiri kirol kazetaria. Eguerdion, Ane. Kaixo, eguerdion.
Eguerdion, tira hasteko futbolean jarriko dugu arreta Ane, nola joan zaie euskal taldei jokatu dituzten azken partiduetan, konta iguzu? Esan daiteke albiztiak pozgarriak direla, naiz eta Eibarrek espero bezala Bartzelonaren aurka galdu zuen, 5-0, baina bere alde daka Sporting de Huelva eta Granadak porrota jaso zutela, eta beraz jaitxera puestoetatik kanpo mantentzen dela, esan bezala esperotako porrota jaso zoalako. Oso defentsa estiloan joko zuen, 6-6 defentzekin, oso esperotakoa ez, Bartzelonari aurre egiteko inoiz ez da jakiten zein den taktika honena, aurrez aurre egin dakasun darakin edo atzian itxaron eta holakotan pasatzen da, Bartzelonak lehenengo gola sartu zoanean, beste laurak ere segidan etorri ziola. Atzo bestalde Atletikek irabazi izan, meritxuzko garaipena, Gorriena, Levanteren aurka irabazi zutelako, Levante sekulako denboraldiari da osatzen, eta Atletikek bere azken bi emaitzei buelte eman, eta garaipenen bidera itzuli zen Levanteren aurka, atsedenaldiaren bueltan iritsi zen gol bakarra, esan bezala, meritxuzko garaipena, azkenian Levante bezalako talde baten aurke irabazi, eta gainera atea untxean mantendu zutelako. Eta bestalde, larunbatean Realak ere garaipena eskuratu zuen, kasu honetan Huelvaren aurka, azken zelkatua da Huelva. Eta Realak, pronostikoak bete zuen, ez sufritxu gabe, Huelvan beti sufritun dalako, nahiz eta kasu honetan aurten Huelvako taldea ez dabilen besteetan bezalako indartxu. Indartxu ebentzat borrokalari, egisa da azken urtetan beti ondala jaitxiratik gertu, baina beti salbatzen bukatu zuen, aurten zailtxo ditu kontua, gaina entrenatzaile ere botein dugu, Antonio Toledo, mitiko bat, eta Realaren kontra galdu egin zuen, eta hemen polemika egon zen, azken unean, Huelvaren aldeko izan zitekeen penalti ezoalako ikusi epaiak, eta zaretan nahiko mugimendu bida pixkate kuestionatzen epaien maila. Egia da, nik ikusetan azken bi partiotan zubietan ere zenbait akaitz nabarmen egin deuela, kasu baten Realaren aurka ere penalti bat izan behar zoana, eta egisa da, hor bai dauala hausnartzeko dana dela, kasu honetan Realaren garaipena bat eta bi Huelvan, Atletikek ere garaipena, eta Eibarrek porrota, baina, gainontzekoen emaitzek lagunduta, esan lehikea, asteburu onuragarria izan dela euskal taldeentzat. Bai, ez da, asteburu emankorra eta gauzak horrela, datozenen zain, saskibaloiari heldutan zer utzi dute azken jardunaldiek azpimarratzeko moduan? Bai, saskibaloian ere asteburu politxoan, ez eta atzo azkenian idekak Zaragozan galdu egin zuen, tanto batengatik, 3-5, galdu txukunari dira osatu Donostiara, baina ez bezala, atzo ez izan zuen etxetik kanpo irabazi, etxian irabazi zoan, eta gaina nola eta nolako garaipena Gernika izan zen, Perfumerias Avenida lideraren aurka, egia da, lesio batzu badakala Perfumerias Avenidak, baina orain arte partiari galdu gabe zaban, liderra zen, eta Gernikak 2 urtez jarraian etxean garaipen eskuratu du, eta goi aldean sendo mantentzen dira Gernikarrak, 5. dira, ideka 6. Eta ize hartu duena arazki izan da azken zelkatuen aurka etxean irabazita, 60 eta 50. Gasteiztarrak hasieran sufritzen aditu ziren, zelkapenen behialdean eron zian, baina gutxinaka badoz bintzat garaipen eta porreten aldeko balantze hori horrekatzen, eta hori aize hartu dute Gasteiztarrak eta 9. zelkatuak dira orain. Hala izanik, horrez gain, Bizkaia frontoian jokatu zen hilaren 8arekin Serbai Aizkolari txapelketako finala, ez ustekorik ez, eta Nerea Arruti izan zen lehiaketaren jabe hasieratik amaieraraino, ordea gizonezkoetan Mikel Larrañaga gailendu zen, ezta? Bai, Nerea Arrutien beste erakustaldi bat esan daiteke, sekulako urtia ari da osatzen Urnietara, urte biribila, beha ere gozatzen da biela onartzeu behin eta berriz, eta horrek eramaten diola emaitza onak pilatzera. Benetan ikusgarria da Urnietara egiten ari dena, kalkulak ateatzeko, bai asko saiotik aurten gora, 3 minutu hobetu du, bere denbora.
9 minutu eta 20 segundu eskasetan burutu zituen lanak, lau enbor izan ziren, kalkulak ateratzeko, enbor bakoitzekin 2 minutu eskaz, eta lehengoarekin minutu terdi, lehengo enborra minutu terdian ebat. Urnietarak eta esan bezala pronostikoak bete zoan, eta 2 minutuko aldearekin irabazi zuen, bigarren izan zen Karmele Gizasola Maiabiarra, eta hirugarren Malen Barrenetxea gaztea, 15 urte besterik ez dakala, orten plazetara animatu da, Euskal Herriko txapelketan ere lehiatu zuen, Elgoibarren, eta aurreko ostiralean xerpa aia eskolari txapelketan nagusian egin zuen debuta, eta belaunaldi berriak bentzat badatoz, eta gizonezkoetan Mikel Arrañak desiratutako txapela eskuratu zen, aurreko 3 edizioetan gertu ebeukideu, bigarren gelditu da 2 aldiz, 3. beste behin, eta aurten irabazi deu. Julen Alberdi txikiarekin, aurreko irabaziarekin, hasieran lehia estua mantenduta, baina 5. egurretik aurrea nagusi izan zen Azpeitiarra, eta bere lehen txapela lehiaketa honetan eskuratu dugu Azpeitiarrek. Ondo da, Ane, aipatutakoa kala hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Bale, hurrengo arte, ezer bat. Eta eguerdiko albistekin bukatu baino lehen nazio artean beste behin huts egin du Gazan su-eten bat ez hartzeko Nazio Batuen Erakundeko Segurtasun Kontseiluaren saiakerak asteburuan bozkatu dute Arabiar Emirerri Batuek aurkeztutako proposamena aldeko 13 boto jaso zituen, baina betoa jarri zioten Ameriketako Estatu Batuek eta abstenitu egin zen Erresuma Batua. Kritika asko eragin ditu Washingtonen erabakiak. Human Rights Watch erakundeak kasurako Israel Gazan egiten ari den gerra krimenen eta sarraskaren konplize izatea egotzi dio. Zori gaiztoko antzekotasunek, bombardaketek eragindako pairamenek elkartzen dituzte Gernika eta Palestina, eta horregatik iragan ostiralean elkartasuna ere konpartitu dute Bizkaiko udalerritik mosaiko erraldoi batekin Gernikan aritzak bezala Palestinan olibondoak zutik iraundezan ikusi. Bizidunea, irribarrea, guk bizitza irakasten dugu jauna. Rafef, gogoratu irribarrea egitea. Gizartearen historian izandako sarraski guztien artean, zoritxarreko leku berezia duen Gernikatik. Israelgo okupazioa Palestinako herritarren aurka egiten ari den sarraski etengabeak geratzeko eskatzen dugu, eta genozidio honekiko edozein onespen eta konplizitate irmoki salatzen dugu. Aurelia Candes López, Clara Salungide. أجسد في قطعتين نادية ياسين حسين رميم جدي عبد الغفور أمير علي. Guerra Palestina. Eskerrik asko. Eta honekin iritsi da eguerdiko albistegiaren bukaera. Laster gara bueltan albistegiagorekin 2:00 3:00 ondo izan.
ilargi beteko gau baten, isili-isili gindoa zen, mendizerran barrena, lagun nuela maitea, ilargia betea bazen, beteago zen gure pena, ilargi beteko gau batez, mendizerran. Nafarroako hegoaldean gaude, Buñuelen alegia. 1926an, Buñuelen 2800 biztanle inguru zeuden. Buñuelgo bizitza politikoa nagusiki familia bakar batzuk menderatzen zuten urtetan. Hor ditugu Ramirez Tarrak eta Oliver Tarrak esate baterako. Horien eskutan zegoen botere politikoa aspalditikan. 20. hamarkadan Buñuelek ezagutu zuen hazkunde demografiko handi bat. Izan ere, bertan zeuden 36.000 erregu lurretatik 20.000 ureztatu egiten ziren eta horrek eskatzen zuen langileak lurroiek landu ahal izateko. Hala ere, hazkunde demografiko horrek arazoak ekarri zituen arazoak etxe bizitzarekin, esate baterako, eta maiz langabeziarekin, oso lan estazionalak izaten zirelako. Horrek ekarri zuen hainbat istilu eta sortu zuen horren ondorioz mugimendu politiko eta sindikal handi bat, izan ere jornalariak biltzen hasi ziren eta gauza izan ziren mugimendu sendo bat antolatzen.